Nafarroa luze zabalean, badira jende susten ari diren herri eta haranak, baina badira baita ere, leku horietan bizitza sustatzen eta sostengatzen ari diren pertsona eta proiektu berritzaileak eta eraldatzaileak. Gaur, Ameskoako bailaran, Finlandiako zatitxo bat bisitatu dugu Artazako kanpinean. Etorri nirekin gehiago ikusi nahi baduzuen. Egunon. Egunon. Joseba zara? Bai, zu? Eta gaude Artazako kanpinean, ez da? Bai. Ni ezagutzen nuen, ez zait kostatu asko. Beste leku batzetara kostatzen zait, baina... Bai, kaixo. Eta erakutsiko diguzu? Bai, Kanpina, beste, pixkatxo jakina, bat? bai, plazer bat izango da. Bai. Egunon, Joseba? Egunon, Zer Amaia. moduz? Ongi. Azaldu mesedez pixka bat, nora etorri garen eta non gauden? Ameskoako Urbasazpiko Artatza herrian dagoen kanpina etorri zate. Artaza Urederra kanpina da izena. Eta, kanpin politxe eta berezi bat. Berezia zergatik? Historia osoa izan da berezia hasieratikan, egin hau duela 20 urte hasi zen eraikitzen, eta artizautza lan ikaragarria intzoten. Dena eskuz, enborrekin, egurrez, material naturalak erabiliz, hormak adibidez, horma lehorrak dira, horlanik gabeko hormatxoak, garriz egindakoak. Zango nuke artizautza lana egin zutela, sortu zutenek, eta leku oso politxetak kapritxosoa. Eta enborrezko etxe hauek, halako ikutu berezia daukate, hemen eraikuntza mota guztako lako. Nahi Finlandiakoa gogorazten dit, eta sentsazioa da, Finlandiako txoko batera etortzea bezala. Nik irakurri dut pixka bat, dagoenia alertzearekin, ez? Ez da gauza normala, ez da normala. Eta gaina asko ikusten. Eta hori bakarrik ez, alertze horiek, beraiek egin zituzenek, hemen Nafarroako ultzamatik gora eta ibilizian beraiek mosten, ekarri, hemen tratatu, modu ekologikoan, tratamentu eman, denbora eman, urte beteo 2 urte denborroiek lehortu eta tratamentu egin, patxada mundiz. Katedralak bezala. Pazientzia askorekin. Ikaragarri. Esango nuke, 21. mendeko katedral modukoa diela. Benetan, pazientziaz eta patxadaz eta erritmo oso berezian egindako kanpina dela. Esan duzu denbora guztian, beraiek, ulertzen dut, zu ez zarela hemen egon hasieratik, ez? Eta ez bada horrela, nola bukatu duzu hemen? Kontua da, beraiek 3 familia ziren, 2001an hasi ziren hemen lanean, eta 2009an, 8 urte eta gero, zabaldu zuten kanpina. Nik orduan ezautu nuen, eta nik benukan amets bat, ameslari xamana ez da, hainbat amets, baina bat bazen sauna finlandiar bat, egurrez berotuko den, egurra erreta berotuko den sauna finlandiar publiko bat egitea Euskal Herriko txoko polit batean, eta alba da egurra, zutako egurra oraindikan bizirik dagoen lekun batean, eta Ameskoa da horitako bat, hemen badira oraindikan egurra egin eta egurra salduz bizi diren pertsonak, ezta? Orduan, hausatu gunenean, hauxe da leku ideala, sauna finlandiar bat iteko, eta Euskal Herritarra eta frantses eta espainol, eta jende guztientzako zabalik egongo den sauna polit bat, eta naturan egiteko lekua. Orduan, nire konexioa hortik hasi zen, sauna egiteko... Saunaren bitartez. Orduan, bereekin hitz egin, eta bazkide sartu nintzen, bazkide kanpinean, zati bat erosita, eta
egin genituen, berehala. Bazkide sartu 12an, eta 12an bertan, uste berean egin genuen sauna finlandiar horiek, gero ikusiko ditugunak, eta hori bakarrik ez, gero bungalo gehiago, jurta mongoliar bat, Laponiako kota bat, eta bestelako elementu batzuk ere egin ditugu arrezke. Osea, orduan ni 2012an sartu nintzen proiektu honetan. Eta zergatik harreman hori sauna finlandesarekin edo Finlandiarekin, ez da? Bueno, ni duela 40 urte, beteko dira laster, bidaia bat eginen gaztetan bizikleta hartu, eta Europa zeharkatu zira urte bete eman nuen Europako hainbat herrialde ezagutzen, hizkuntzak ikasten, eta bizimoduak eta pixka. Nire bidaia iniziatiko izan zen, ez da? Ikasketak amaitu ondoren, erabakin urte sabatiko bat hartzea, eta Europa zeharkatuz, hizkuntzak ikasiz, eta bizimoduak ezagutu, eta iritsi nintzen bizikleta Finlandiaraino, eta asmoa zen 3 hilabete ematean, baina hilabete horiek 3 urte bihurtu zen. Finlandiak engantzaten maiten mindurin nintzen, bai Finlandiakin, bai sauna eta saunaren kulturarekin, hango natura eta naturarekiko duten errespetuakin da bar, eta baita ere hango batekin. Eta horren bikote harreman bat hasi genuen, duela ia 40 urte, eta han 3 urte eman da gero, ona, etorri ginen biok, eta Finlandia eta Euskal Herrian arteko kultur harremanak eta harreman antropologiko esan, baina kulturaz arandiko ere mantendu dugu, eta hortik handatorkit saunaren maitasun hori izango dut. 3 urteetan saunaren kulturarekin ere maite mindu nintzelako. Finlandiako saunaren kulturarekin. Han ez da hemen daukagun kontzepta, ez da kiroldegiko produktu esnobista edo moderno edo harinkeriazko bat, baizik han kultura oso sakon eta luzea da. Camping munduarekin ez duzu zertan zer ikusirik, ez? Ez. Ni kanpina, 3 semela ditugu eta kanpina asko ibiligia kanpinetan, baina ni profesionalki itzultzailea naiz, 35 urte da matat itzulpen gintzan, eta hori da nire lanbidea, ordan profesionalki ez nokan harremanik, baina saunaren bidez sartu nintzen hemen bazkide, eta gero gertatu zen, bizitzako gora bera diela, eta duela 6 urte bukatu nuela hemengo nolabait kudeaketa osoa neure gain hartuta. Eta ordan, honetan 2 lan ditut, itzulpen gintza, kudeaketa batez ere, enpresa kuskorra dukagulako, eta kanpina, 2 mundu desberdin. Eta kanpina nola kudeatzen da? Nola ikasten da kanpin bat kudeatzera, Dakitenei galdetuta. Nik egin nuen, nire gain gelditu zenean hau, joan nintzen Nafarroako kanpinen elkartera, eta esan nire zuen, ni itzultzailea naiz, eta nik itzulpen mundua eta argitaletxeak eta liburu gintza ondo zautzen du, baina kanpinen kudeaketa ez dakit ezer. Esango aldia da zuen mini ikastarotxo bat edo, zein dira kanpin bat kudeatzeko irizpide nagusiak, ez? Zein da zuen esperientzia, eta horren sartu ginen elkartean, eta horren haien laguntzarekin, haiek 4-5 irizpide mantzizkiaten, nola funtzionatzen du temporadak abetia eta da, eta orduan, egia esan, azkenean ez da oso komplikatu ere. Baina, haiei esker. Jarraitzen duzu hemen. Bai, haiei esker, ikasi nuen pixka bat kudeaketaz, honen kudeaketaz, eta egia esan, faktore asko humanoa bezala oso antzekoa dira leku guztietan. Enpresak giza taldea dira, eta giza harremanak da normalen konplexuena. Eta hango esperientziak asko balio izan dit honeako ere, jakina. Zer gehiago aurkitu dezakegu hemen Altsasako kanpinan, ez? Zer zerbitzu ditu kanpinoak? Lotarako daukagu denetaik, kanpin denda, furgoneta, autokarabana, dauzkagu hijitoen karromatoak lotarako leku bezala, hor egurrezko txabolatxo horiek sua dutenak, oso kapritxoso dira, enborrez egin daude, poliek, eta tximinia daukate horren neguan, adibidez, jende asko etortzen da horrea, tximiniatik, zen jendeak gizarte urbanita honetan naturarikiko kontaktua galduin da, ez? Orduan, hemen aurkitezakona naturarikiko kontaktu hori. Zuzena gainera, hemen naturan bizigean nola bete esaterren, ez? Eta asko errespetatu da hori, ez? Orduan, zuak laguntzen du horretan, wifi-rik ez daukagula, telebistarik ez dago, eta orduan, saiatzen gera, jendea honetortzea naturarekin konektatzera. Nago du deskonektatu iritik, baina naturarekin, eta ez segi ordenagailuan edo telebistan edo mugikorran entxufatuta, ezta? Nola baita, zentzu hortan
natura eta pakeleku bat. De hecho, erretiro asko egiten dira yoga batez ere, baina baita ere tai chi, meditazioa eta barra. Osea, talde asko etortzen dira, asteburu oro, asteburuetan 2 talde etorriko dira. Konexio hori bilatzen ez. Hori da. Bakia bilatzen ez. Hirietako estresa da bizimodu moderno honen hiperaktibidade eta hiperazelerazio honei freno bat jarri, eta patxada pixkatekin bizitzeko. Nik uste, geratu zaizkik gogoak sauna hori ikusteko, txolak edo zu nahi duzuna erakutsi, eta pixka bat, kanpin osoaren berezitasunak ikustea gustatuko litzaidake, así que... Plazer handi bat izango da. Bateman gara, goazen ba. Etorri gara saunetara, sauna famatuetara, eta ni ez dakit ezer saunei buruz ez dut bat ikusi inoiz, ez dut probatu inoiz, hasi que mesedez azaldu nola dijoan hau eta nola funtzionatzen duen. Lehena izateko ez dago gaizki. Sauna, jakingo zuen bezala da leku bat non berotzen den, tradizionaki egurra su eginez, eta gaur egun leku gehienetan elektrikoa dira, baina pixka bat suzedaneo bezala ikusten ditugu. Orduan, sauna da Finlandian geratu den tradizio bat, zen kultura askotan egon dira antzekoak, baina Finlandian oso bizirik geldetuen kultura bat. Leku edo, herrialde hotzekin zer ikusia du gehienetan? Bai, gehienetan bai, baina kurioski, edo behintzat geratu da leku hotzetan, baina erdiaroan adibidez Europa osoan zen olako bainoak, erromatarrek beren termak zituzten, arabiarrek hammamak dituzte, eta antzeko tasun batzuk bai ditu. Orduan, da, lekua non berotzen da, estufa bat berotzen da, estufa gainean harriak daude, hemen ikustetik emezela arrazionetan, edo hemen erakutsiko ditugu, eta harri horien gaina ura botaz lurruna sortzen da, eta horrekin lortzen da bero sentsazio handiagoa. Izar ditu, kanpora artean, freskatu eta nolabait zikloak egiten dira. Finlandian oso ohikoa da neguan laku izostuetan ere sartzea, brutzetan. Eta niretzat garrantzitsuena da, Finlandian ez dela hemen bezala kiroldeitako produktu bat esan zagun, komplemento bat, gorputza zaintzeko eta han askoz gehiago da. Han tradizio luzea dauka, han mendeetan emakumeak saunan erditzen ziren, umeak saunan jaiotzen ziren, hilda gero gorpuak ere saunan eramaten zituen garbitzeko, lurperatu baino lehen, eta orduan horrek eman dio alako erro batzuk eman dizkio eta sakratutasun puntu bat ere mendeetan, sauna izan da leku oso berezia eta berentzat oso kutxuna. Eta jarraitzen du izaten, baita gazteen artean ere, zenbatzu tradizio zaharra da, eta tradizio zaharra bezala gazteek ez dituzten. Hemen bertsolaritzakin gertatuan bezala, indarrez jarraitu dela transmisioak, han saunaren transmisioak ere indarrez jarraitzen du, eta gainera berriak zabaltzen ari dira, zergatik oso errotuta dagoela Finlandiarren identitatean. Kultura sakona da, tradizio luzea duena, eta guk hori nahi genduen pixkat ekarri Euskal Herrira, eta horretarako ere, egin dituen sauna hauek. Jendeak pixkat sakonkiago eta hobeto ezagutzeko, eta gozateko jakina zen, hemendik ez den, eta naturaren erdien egotea. Ez da polikiroldegi bat, ez da kiroldegi, ez da propietatzen zara, eta gaina deskonektatzera, hemen ez dago mugigorrik, ez dago libururik, ez dago irratirik, unazatoz egotera eta gozatzera. Atera ditugu harri batzuk, delako, saunaren zati garrantzitsu bat, ez da? Bai, hala da. Han saunarik ez da, harririk gabe. Estufa berotzeaz gain garrantzitsua da ura bota eta lurruna sortzea. Sauna bestela oso lehorra izango litzake eta humedadeak ematen dio, lurrunak ematen dio, humedade puntu bat eta goxotasun puntu bat ebe. Hortako, harriak behar dut izan oso gogorrak, mota jakin batzutako, adibidez hemen Ameskoako harriak ez liuke balioko, kare harria da eta urakin eta kontrastekin berehala puskatu galtzeke. Orduan, behar dut izan, harri gogorra, granitoaren antzekoa edo, eta ondo aguantatuko duna,
berotasun handia 203 gradotan egonik, ur hotza bota eta hautsi gabe. Eta lurruna sartzeko. Esan zu 200-300, baina saunak ez du temperatura hori hartzen, ez? Saunak, Saunak harriek, bai. Zu gaineko harriek hartzen dute ehunka. Sauna egoten da 70, 80 gradu, Finlandiar batzuk egun eriten da, gizonkeria bat, gizonezkoek, arrokeria ateratzeko modu da, egun gradutan egon naiz, eta atzerritarrak etxeate gai hori aguantatzeko. Badutik ate punteri, baina normalean guk 70, 80 artean jartzen dugu, eta bada nahiko bero. Bai, imaginatzen du, udan ezin dugu kalean egon, 30 gradurekin. Bai. Hor egoten zen, 10-15 minutu dela, baina gero, kanpora artean oso bezala ez da aguantatzen. Eta zer egin behar da Artazako sauna batera etortzeko, nola? Reservatu aldez aurre deitu, eta jakin, larun batero normalen zaten dira bitxanda, 5:00 eta 8:00 aurrera, eta deitu eskero, edo norretore, ez da kanpineko bezeroentzat bakarrik, inguruko herritatik ere etortzen dira, eta Iruña eta Lizarraldetik ere bai, sauna hartzera bakarrik, eta gero etxera joaten dira. Horrein bada reservatu, 15 euro kostantzen da pertsonako, eta 3 ordu ematen dugu, jendeak, ordu batekin neko, kiroldigien ordu erdi egoten ez da, aztu horrekin. Honat zatoz, deskonektatzea, lasai hartzera eta erlojua kanpoan ustera. Eta horrean jendeak gehienak agortzen du, 2 ordutik gora gehienak egite dute, eta askok agortzen dituzte 3 orduak ere. Eta flipatu ditu zen, nola, ez nuke pentsatuko... Ez da bakarrik sauna, ez da, hemen daukagu leku bat... Dutxa hotza hartu, edo balde batekin ur hotzakin freskatu, ur berotan sartu, eta ur berotan goxo-goxo egon. Amaren sabelean gendenien bezala, ez gara oroitzen, baina gorputz temperatura zingurat eta goxo-goxo egon, gero kanpora artean eta amakanetzan eta lasaitu orduan beroa, hotza kontrastatuz, zirkuito hori egiten da, eta denbora pasatzen da, zoragarri. Eta horrek, kontraste horiek gorputzean edo ze sortarazten dute, zergatik da zergatik jendeak agortzen ditu 3 ordu horiek, ez? Oso sanoa dalako, osasuntsua da, zirkulazioa hobetzen du, azalaren egoera hobetzen du, nerbioak ere, nerbioak eta barretzen laguntzen du, adibidez oso ohikoa da, esate, osan hartu da gero ze ondo egin nuen lo, ez? Egiten du, relajatu. Eta gaina, gero, garardotxo bat hartzen baduzu, zauna bitartean, horrek bat izuia puntu bat, zoragarria. Toxin asko botatzen dira, gorputza garbitu egiten da, eta batez ere, baita ere, eta nintzat oso garrantzia da, leku gutxitan bezala, egiten duzula deskonektatu eta espresak ebile, eta kebeia, eta joan behar dut, ez, hona etatzen zenean, lasai. Lasaitasunez, eta askotan taldeak etortzen dira elkarrekin, da, berriketa batean, eta sozializatu, edo jende, sauna irekia denean, konpartitu, jende berria ezagutu, eta, egizan ederra izaten da, oso, ederra. Saunaz, aparte, ze beste gauza edo lekutan sozializatu daiteke hemen Artazako kanpinean? Jakit tabernan, baina hori leku guztietan badauna da. Beste leku berezia daukaguna da, jurta mongoliarren bizimodu nomaden bizileku izan dako, eta dena horren digan, egin dugu jurta moderno bat, ez beraiena bezala, zen ez luke aguantatuko klimatan, humedadatik, baina bai daukagu, eta hor ere... Erakutsiko diazo jurta hori, bai? Gustora, bai. Guazen ba. Bai. Ekarri nauzu jurta honetara, jurta bat da, bai, nondik datorri jurta edo, nondik ekarri duzu edo hemen montatu duzuen? Hau hemen montatua da, baina jurta inspiratuta dago Mongoliako jurta tradizionaletan. Ez dira zehatzen ezalakoak, baina forma gutxi bera honelako dute. Jurtak izaten dira mongoliarrek, beraiek ganaduakin batera, batetik bestera biltzen direnean, herri nomoda direnez. Egiten dutena da, moitzen joan, eta
jakaren beraien animaliaren artilleak egiten dituzte oihalak, eta adarrak, bi gatxo hauen pareko adar batzuk izaten dira, eta egiten dute adar horiekin eta artille edo material horrekin, etxitxoak egin montatu eta desmontatzen direnak, ez? Eta egiten dute kanpamentua montatu leku batean, eta gero estatera joan. Horietan inspiratuta, baina modernoago eta itxiago, klimagatik eta egin genuen Bizkaiko enpresa bat eskatu, holako jurta modernoagoa eta itxiagoa egitea, eta bere egin ziguten. Eta jurta horretan zer gertatzen da? Jendea etortzen da, lehen aipatu dituzu taldeak eta... Taldeak, gure nolabait areto multidisciplinarra edo. Hemen musika kontzertuak egin dira, dantzak, jaiak ere, festak ere egin dira. Eskontzaren baliokide izan zitzezken bikote jaiak. Astero meditazio bat egiten da, yoga taldeak etortzen direnean, yoga egiten dute hemen, edo tai chi, edo bestelako teknikak, ez? Ikusi dut gauza bat web horrian, eman dugu bueltatxo bat kanpinetik eta fijatu naiz argiari ez zaudetela konektatuak, edo dena plakekin eta egiten duzuela. Erabaki hau nork hartu zuen eta zergatik hartu zen? Erabaki hau hartu zuten, kanpina egin zutenek, eta guk filosofia horrekin jarraitu. Hau da, argindarra geuk sortzea, erabiltzen duen, kanpin osoan erabiltzen argindarra bertan produzitzen da. Ez gaude sare orokorrea konektatuta. Horrek zen baita ere mugatuta dagoela, baina oso pedagogia hona da konturatzeko ze kontsumo maila daukagun, planeta hondatzen ari gara. Kontsumo elektrikoa ere brutala da, eta jakinez kotxeena eta gasolina eta ere, bai, orduan, batzuk autarkiagatik, ez da? Begin bat autarkiko izateko eta autosuficiente izateko. Hori bada arrazoi bat eta beste da pedagogikoa. Konturatzeko zenbat konsumitzen dugu. Eta baita ere, nola askoz gutxiagorekin bizi daiteke. Eta ideia bat iteko, kanpin osoan egon lezke 200 pertsona alojatuta, kanpindetan formatekin edo bungalowetan edo etxeetan. 200 pertsona egon daitezke. Eta kanpina osoaren argindar kontsumoa da 2 etxe bizitza arruntek, zure etxeak eta nire etxeak adibidez, elkarrekin daukaten potentzia da guztira gutxi bera hemen konsumitzen dana. Batzutan mirari bat ematen du, baina lortu daiteke. Oso konsumo bajo batean mantentzia, jakina ezin dugu tostadora bat jarri edo hile lehorgailu bat ezin da jarri, ez luke funtzionatuko. Ez dago nahiko indar horiek. Eta hor egiten duzu pixka bat, ez? Pedagogia hori da. Eta batzuk ez dago ez, eta gaina bitu, gonbidatzen zituzu egun batzuk pasatzera oso konsumo txikiekin eta probatu nola, posible dan bizitzea. Ezin duzuna berokuntza, adibidez berok, hemen peletakin berotzen dugu zen. Argindarra erabiliko bagenu, kanpin osoaren argindar guztia beharko genuke hau berotzeko. Orduan, da gehien bat pedagogia eta praktika koherente minimo bat izateko, helburuz. Eta jurta zaparte, zer gehiago geratzen zaigu, kanpin honetan? Etxola txiki bat dugu, eta gero etxe handiak ere bai, bi etxe handi, taldentzat, 14 lagunentzako etxeak, tximinia daukatenak. Orain agian sua ez dugu egingo, ez? Bero egiten du kalean, baina agian ikusiko ditugu. Jakina. Mundua ikusi nahi du, baina zure hobetik. Mundua ikusi nahi du. Azten ez duzun kantu, zure Espainetan, kantua izan nahi du. Tanon izkutatzen zinen, orain arte, urte luzegi hauetan. Lehen behan geundenean, Joseba, aipatu duzu pixka bat nomaden bizitza eta ikusi dut ere bai zer ikusia edo harremana daukazula horrekin, ez? Azaldu pixka bat zergatik, ez datorren ere bai Finlandiatik edo... Finlandiatik baino gehiago, izan da gerora egindako gogoeta bat, ez? Ja hemen nintzela, kanpinan kudeaketan sartuta eta bar, konturatzen nintzen, impresioa izan nun, gizakiaren evoluzioan, eta bizitzaren evoluzioan milioika urtetan itzein dezakegu, baina batez ere gizakiaren, homo sapiensaren historian,
Gure historian zehar, denbora gehiena nomadak izan gara. Ez? Ehiztari eta biltzaile. Sedentarismoa oso berria da, gure kulturan, eskalan jarrita, oso berria da. Eta sentsazioa nukan askotan, oraindik nomada daukagu barruan, nahi duena mugitu batetik bestera, ezta? Eta etxea berekin hartu eta mugitzen gustatzen zaiona, ezta? Eta pentsatu nuen, claro, gaur egun kanpinek betetzen dute, kanpinek eta furgoneta, autokarabanak eta bar, funtzio bat, ne ustez, eta da, denbora librean, edo denbora dagoenean, jubilatuekin oso nabarmena da, jubilatu eta gero, eta batetik bestera ibiltzeko. Ez horren pentsatu, nomadak, nire kanpinek badutela nomade... Kubritzen dute hori, ez? Hori. Nomadismoa. Hori da, sedentarizatu gara, baina oraindik gure baitan badukagu nomada bat, ez? Zintzen gogoeta egiten, eta furgonetak eta zer dira, hijituen, karramatuen antzekoa, ez? Zure etxea batetik bestera mugitzen duzu, ez da? Eta gero, gogoeta egiten hasi, eta munduan badira oraindik nomada herriak, eta kurioski edo nomada dira herri zapalduak, beti, baztertuak, estaturik gabea, statusik gabeak, arazo handia dituzenak, eta normalian eskala sozialean beti gutxietziak izan direnak. Eta, egin dezagun orduan, kanpinetan, halako omenalditxo bat, Ainarri zapaldu bazterte, baina gainera, zorretan gaude beraikin, hortik handatorki bizpire. Horan egin duen hijituen karromato pare bat jarri, alojamendu bezala, eta balioan jartzeko, Mongoliako jurta ikusi dugun bezala, hori ere nomaden ez da, Saharako jaima bat, kasu honetan Polisarioko jendeak eta ekarritakoa, eta politikoki aukera bat egin da, Saharak, Ipar-Ameriketako indiarak, kanpindendetan badokaten nolabait, ez daukagu tipirik, baina Laponia edo Samien kotak ere baitugu, Saunandoan kota bat daukagu, eta horrekin erakusketa egin genuen, nolabait, herri nomadak gogoan hartu, haiei buruz informazioa emateko, eta baita ere, ez da, barkamena esan, baina bentsat zor bat kitatu, ez da, herri nomadekin. Bueno, eskerrik asko zure kanpinaren ateak, saunaren ateak eta irekitzeagatik, eta bisita hau eskaintzeagatik. Eskerrik asko. Zuei ere, aukera emateagatik. Eta etorriko gara, egun ematean. Ongi etorri. Saunaz disfrutatzera. Jakina, saunaz eta gainontzeko ongi etorri izango zate. Erortzen etzauzkitan Bujuskak begietan Zonbat itzari